Kaixo. Kaixo, lasai. Ongi etorri. Eskerrik asko. Maider eta Leire, ze garrantzi du asteazkeneko kongresuak zuentzat? Guretzako kristona, azteko justu kointziditu guk Eusko Jaurlaritzaren beka jaso genula iaz, orain dela urte bete, eta orduntxe berrekiten nahi izan kongresuaren antolakuntza, ez? Geratu zen ez eten da 2020 hortan, eta izan da, kriston esperientzia behaiekin, zafitekoekin ere antolakuntza prozesu hortan aritzea. Eta asteazkena bertan dago, eta nik uste guretzako ere izango dela olako lehenbiziko ekitaldia handi bat, edo eta egia esango gotxu gaude. Leire, zuretzat ere bai? Zureko gotxu? Bai, eta gainera da, nire kasuan, nire lehenengo kongresu handia presentzialki, ez? Azkenean 2 urte hauetan dena izan da online, eta gogotsu ere presentzialki bizitzea, bai. Unibertsitatea, jakintza eta prekarietatea. Biziraupen zaila du izena zuen mai inguruak, Maider? Ez dakit zer kontatuko duzue bertan? Gu saiatuko gea ez bakarri guretik, baizik eta gure inguruan dauden ere ezinegonak horiek ere mai gainera ekartzen. Bai konturatu ginean, edo igual aldez aurretik badaude aurre iritzi batzuk, ez, unibertsitatea imaginatzen dugu olako tenplu bat, zeinetan baliabide pila bat dauden, zure bizitza nahikoa erosoa izango den behin hor sartu eta gero, eta ez da horrela, edo ez da hain horrela behintzat hasieran, ez? Eta, bazeon maingurua orain dela 2 urte, eta berriz ere berreskuratu nahien edola, bai etorriko dira gaian aditua dian Madrileko 2 irakasle, baina guk ere gure posiziotik edo guk bizi dugun prekarietate horretik ere nahi genuen ekarpena, ez guk bakarrik, baizik eta taldean gauden beste gazteok edo egoera ziurgabeago batean gaudenok, ez? Eta orduan asko hitze prekarietate diferenteak daude, bai ekonomikoa, baina baita ere ongizate emozionala, askotan aipatzen den zerbait da adibidez, tesi egiten nahi dianak depresio eta antxietaterako joera handiagoa dakatela esate baterako, ez? Ezin egon hori guztia mai gainean jartzeagoaz. Eta Leire, zure kasuan, nola bizi duzuzuk prekarietate hori ikertzaile bezala? Zen izango da zure ekarpena? Konturatu gara prekarietateari buruzari garenean, egia esan da prekarietate ugari daudela, ez? Prekarietate pluralean erabiltzea, ez dakit, azkenean gehienetan uste dugu geratzen gara prekaritate ekonomikoan, ez? Eta baldintza materialetan, baina konturatu gara askoz prekaritate gehiago daudela, eta haien artean gurutzatzen direla, eta ez bakarrik haien artean, baizik eta guk emakume gazte klasea ere, eta beste variable batzuekin, eta, prekaritate ugari daudela. Zuebiak ikerlaria zarete, labur, baina Maider azalduko diguzuzuk zer ikertu duzun, edo zer ari zaren ikertzen? Ointxe tesia iten ari naiz, egia beste bizitza baten kazetaria izan nintzen, eta hortik tiraka ere bai, hain naiz aztertzen Euskal Gatazkan implikatuta senide edo lagunak eukituzten emakumeak, esate baterako ezakite eta kildakoen alargunak, edo presoen senideak, edo gale kildakoen alabak, nola bizi izan duten gatazka, indarkeriak zer eragina edukidu nahien bizitzetan, naiz eta a priori pentsatu ez, modu zuzenean ez dula eragin haien bizitzetan, eta baitare nola indioten aurre egoerari. Piskate, biktima izaera hortik arago, nola baite, egoerari aurre egiteko baliabideak izan dituztela ere adierazteko. Interesgarria izango zen, ez da? Bi alderdi horiek edo testigantza horiek jasotzea aurrez zuretzat. Bai, interesgarria izaten nahi da prozesua osoa, elkarrizketak askotan deserosoak diare, bai? Ez deserosotasuna hitz egite genuen eta isiltasun pila badao, min pila badao, baina baita ere badao hori esan detena, ez? Egoerari aurre egiteko grin hori edo baliabide pila bat badazkatela, ez? Eta baita ere, inozentzia behaiek esate dutela, egin duten guztia dana dalakoa,
maitasunagatik egin dutela ez. Ni banoa nire semea bisitatzera demagun astero, maitasunagatik, edo ni banoa urtero hilerrira omenaldira maitasunagatik, eta jo, ez da bakarrik maitasunagatik, edo behintzat maitasun horrek bauka edukia ez, eta egia esan oso aberasgarria izaten ari da alde hortatik ere. Leire, zuk elikadura nahasmenduei buruzko ikerketa egin duzu? Zer da zehazki ikertu duzuna? Bueno, niri batez ere elikadura nahaste hitzak ez zait bat ere gustatzen, ez elikadura desoreka ere. Uste dudalako, alde batetik, oreka aipatzen dugunean edo nahasmen hitza aipatzen dugunean, nolabait azpian zer den ordenaren idei zehatz bat daukagula, ez? Eta ez naiz eroso sentitzen, baina beste alde batetik uste dudalako arazoa edo desoreka ez dela elikadurarekin, baizik eta genero arauarekin eta orokorrean genero sistemarekin, ez? Elikadura izango litzateke, elikadura eta gorputzarekin daukagun harremanak izango litzateke sintoma, ez? Baina arazoa ez dago hor. Eta uste dudalako medikuntzak, hutsune asko dituela, eta mugak ere, eta ez badugu genero ikuspegitik ikertzen eta ez badugu tratamenduetan genero ikuspegia zertatzen, uste dut ez dugula ondo ulertuko zer den, ez nola aurre egin. Bai, nola aurre egin behar diogun. Eta zuen ikerketatan zertan lagundu dizue antropologia feministaren ikuspegi horrek? Maider? Nei balio izan dit iristen. Egia da ideia hori banekala aspalditik, bizi dugun gure belaunaldiak igual ez dulako bizi izan gatazka bere gogortasunean, baina bai ondorioak ikusten ditugu, ez? Eta banekan gaia hor bueltaka, baina igual nola egin edo nondik enfokatu ez oso argi. Eta ikasketa feministen eta generokoen masterrean, azkenean afiteko kideek ere antolatzen dute, eta hor, tresna batzuk nolabait eskuratzea dituzu adibidez, lehen magika aipatu du gorputzaren eta emozioen garrantzia. Ni inoiz zenun pentsatuko horri begiratuko niola gatazkari buruzko ikerketa baten, ez? Niretzako askoz berbalagoa zen, edo ezakik beste era batea, eta baina egia da, gorputzak, ahotsak, isiltasuna, beste gauza batzuk leku handia hartu dutela, eta gaina eske informazioa handia jasotzen dut bide hortatik, ez? Ordune, izan da, deskubrimentu bat, zegia ni soziologia inula eta kazetari bukatu nula eta antropologia pentsatu ere nula egingo, eta aldiz, sorpresa hona izan dela, tresna ustez egokiak eskuratu ditutelako. Leire, zuk ere bai esaten duzu buruarekin? Bai, ni Maider bezala soziologiatik nator, eta ere apur bat hemen nago kasualitate kontu batekin, baina uste dut antropologia feminista kriston potentziala daukadala, eta nire gaia aztertzeko zehazki askoz beha proposa delako, ez?